Arratsaldeon, Miguel Ortega naiz, Arrasaten bizi naizen Hondarribitarra, bai? Eta ni galdera sinple bat daukat Arnalorentzako, bai. Bai, esaten nuen galdera sinple bat daukala Arnalorentzako. Eta da panorama sozioekonomikoa begiratzen dugunean ikusten dut diagnostiko batera erraz iritsi daitezkela, ez? Diagnostiko partekatu batetara, ez? Eta da kapitalismoaren eta neoliberalismoaren bilakaren ondorioz, gero eta nabarmenagoa da regresio sozial indartzu baten aurrean gaudela, ez da? Neuzetu ongizate estatuaren murrizketa, eskubide sozialen murrizketa zabalagoa, perkariadearena, eta bar guzti hori, guzti horren islada badela, ez da? Iruditzen zaitere, inflexio puntu batean gaudela, ez da? Eta bada ere, nik uste dut, liberalismo ekonomikoak, ez, mantentzen zuen mito hori ere evidentea dela jauz egin dela, ez, hau da, gero eta hazkunde gehiagorekin eta lehiagortasun handiagoaren bidez, gero eta sektore zabalentzako ongizate aukerak biderkatuko liratekelaren mezu hori edo utopia hori edo mito hori, evidentea da, nola baitere, gero eta mesidantza handiagoa sortzen dula, ez da. Gara, diagnostikoari begira dutan ikustu dut bagola beste atal bat, ez, eta da, ezkerraren ezintasunak ere, egoera horren aurrean ere, gizarte alternatiba, ez dakit, ez, osoagoak edo potolagoak edo planteatzeko, ez da. Nik uste dut hor, zentzu hortan, impresioa da, ezkerra, nolait ere, ataskatuta bezala dagoela, doze punturaino oso defentziban, eraso bakoitzari, nolait ere, erantzun dinamika batean edo, mugatuta, ez da. Baskotan ere ez, eskumari botere hegemoniko espazio handiak kendu ezinean, edo gobernuan gaudenean ere, edo gobernuan daudenean ere, bueno, ez, eraldaketa estruktural sakonak egiteko ere almen gehiegi erakutsi gabe ere, ez da. Zeran, refleksioa da, ze punturaino ezote ari garen oso egoera bestelako batean, oso eskema zaharkituekin ere erantzuten ari, ez da. Eta zehazki, nire ateratzen zaidan refleksioa da, ze punturaino ezote gauden beti ere esperantza guztiak gero eta handiagoa eta alu guztiduna izango den estatu publiko baten esperantza horreken edo proposamenak edo planteatzen. Orduan, refleksio hortatik, bai, bueno, niri paradogikoa iruditzen zait, gaudelako bestelako alternatiba batzuk, gizarte zibil autoeratutik, autogestioaren logikatik, errigintzaren logikatik abiatu diren kontu hori, eta ikuspegi hortatik ikustu paradogikoa den egoera bat ematen ari dela, ez da? Ze ikusten ari gara, ezker mugimenduak mundu maian boterera izten ari direnean, zehazki, bestelako esparru hauek estrategikoki lantzen ari direla, ez da? Nira didez, Uruguaiko kasua oso adirazgarria iruditzen zait, ez? Dimensio publikoari garrantzia handia ematen diote, sektore pribatuari aitortza bat egiten diote, baina gero, berariaz, estrategikoki, bai, jabetza kolektiboaren, esparruaren estrategikotasuna eta horren sustapena edo indartzen dute, ez da? Eta gero bigarrenik, paradoxikoa iruditzen zait, ze Euskal Herrian berez, ez da, logika horiek, hau da, gizarte zibil autoeratu, errigintzaren logikaren hori, oso tradizio eta potentziala handiko trajektoriak edo, espazioa direla edo, direla, ez da, hasi gaztetxetatik, Euskal Gintzaren ere mutik, ezkuntzan, ez, egin diren proiektu handietatik, eta kooperatiben bidez, bueno, ez, produkzioaren atal oso konplexuak ere, bueno, ez, logika hortatik edo garatzeko, aukera eta bidea dugula erakutsi dugula, ez da. Iruditzen zait gainera, ez da, nik uste dut Euskal Herrian logika hortatik esperimentazio gune aurreratu bat edo bilakatu ditzazkegula, eta gizarte alternatibak pentsatzerakoan, bueno, ez, hor badaudela nik uste dut, nire ustez, ezker ofizialean oso periferikoan edo oso bazter gelitu diren logika batzuk. Orduan, nire refleksioa edo galera da hori, ez? Ea ber, nola ikusten duen Arnaldok panorama edo ikuspegi hau, eta bigarrenik, bueno, ez, kooperatiba gintzari edo erregintzaren logika zabalauei, zenolako bidea edo potentzialea da ikusten dien, gizarte alternatibak, bueno, ez, marrasterak unean. Ezkerrik asko. Zer gertatzen zaion ezkerrari? Nik uste dut horretaz mintzatzeko nik hiru refleksio ingo nituzke, ez? Lehenengoa da, egia da, zuk aipatu duzun bezala bere garaian ilustrazioak nola baitere munduan egin zuen planteamendu izan zen kapitalismoa, ero merkatu librea, ero komertzio txikiak eta bar, edatzen diren einean munduan bukatuko dira pobreak, munduan bukatu dira desigualdade sozialak eta munduan bukatuko dira gerrak, ez? Gero, Marx
abizeneko batek esan zuen guztiz kontrakoa gertatuko zela, eta nik uste dut bien artean norbaitek azertatu balin badu bigarrena izan dela. Ez zegertatzen zaio ezkerrari. Ba, nik uste dut ezkerrak alde batetik badituela alor organizatibo eta politikoetan arazo batzuk, eta da, 19. mendeko antolakuntza mailak eta antolakundeekin funtzionatzen jarritzen duela. Eta beraz hori arazo bada. Eta nik uste dut orain agerian gertatzen ari dela alderdi klasikoek eta antolakuntza klasikoek krisi batean sartzen ari garela, ez? Eta krisi hori orokorra dela eta bar, eta beraz, ezkerrak badu gauza bat egin beharrekoa eta da antolakuntza ereduak eta antolakuntza estiloak eta lan estiloak aldatu behar dituela. Zeren inguruan egin beharko luken ere ustez antolakuntza aldaketa hori. Ba, eta ez bakarrik antolakuntza ereduan, baizik eta praxis politikoan. Niretzat, bada horretarako formula bat nik gutxienez batzutan aipatzen dudan eta da. Zuk defendatzen balin baduzu beste motatako gizarte bat, zuk hori frogatu behar duzu zure egunerokotasunean. Bestela ez da posible esatea, gu gizarte demokratiko bat nahi dugu, gizarte horizontal bat nahi dugu, gizarte bat parte hartzailea nahi dugu, baina gu gure erakundetan erabakia gutxiren artean hartzen ditugu, hori kontrasan bada. Gauza bera izan daiteke generoren ikuspegitik, gauza bera izan daiteke hainbat ikuspegitik. Orduan, esan nahi dudana da, badaka ezkerrean, badaka refundazio behar bat. Eta da, printzipio eta baloretan, antolatzeko eran, eta bere praxi politikoan, ez? Eta ni horretan oso Pepe Mujika zalea naiz. Oda, nik uste dut Pepe Mujikak askotan, gauza simpletan, benetan, kakoan undauen oso argi planteatzen dula, eta da, ezkerra printzipio eta balorei gabe ez da ezer. Ezkerrak hitz egin dezake politika ekonomiko alternatiboetaz. Ezkerrak hitz egin dezake ez dakit zertaz eta baki zer bestetaz. Baina ezkerrak zerbait balin badu da munduaren ikuspegi bat. Munduaren inguruko baloreen inguruko hausnarketa bat. Zoriontasunari buruzko proposamen bat. Eta nik ikusten dudana da, beraien markoetan behartu gaituztela eztabaidatzera eta beraien markoetan eztabaidatu egiten dugula pixka lotuz gazteak egindako hausnarketarekin, ez? Beraiek behartzen gaituzte, beraien markoan hitz egitera, beraien markoan beraiek irabazten dituzte. Esan nahi dut horrekin, ezkerra jendeari eman behar diona da munduaren ikuspegi propio bat, galdu egin dena. Ezkerrak eman behar diona jendeari da, balore eta printzipioak, elkartasuna kompetitibitatearen aurrean, eta alakoak, eta alakoak, eta alakoak. Eta horrela, nik esaten dudana da, ezkerrak hori ez badu berreskuratzen, beti defensiban egongo da. Eta nik uste hori dela gertatzen ari zaiona momentu honetan. Momentu honetan, dazkago milaka refuxatu, Europar Batasunean, hor, 500, 600, 700 kilometrotara, eta ez da ezer gertatzen. Eta zein da eztabaida? Eztabaida da, ezkerretik ere, kupoak, negoziatu egin behar direla, jendeari ireki behar zaiola ateak, eta bar. Eta lehen eztabaidak ezkerra plantatu beharko lukera nire ustez da. Mundu honetara datorren gizon emakume guztiek dakate duintasunez bizitzeko eskubidea. Berdin da nun jaio diren. Hori izan beharko zen gure planteamentua. Hortik hasi eta esan beraz, hori erantzuten diete, ez dieten politika guztiak, ez dira gureak, izango dira beste batzuenak. Nik uste dut, beraz, irautza egiterakoan, nik uste dut, irautza kakotzen artean jartzen dut, egin behar da gure printzipio eta balorea berreskuratzeko. Horretan nik uste dut daukala ezkerrak orain bete beharra. Eta gero, bigarrena, eredu izatea, antolakuntza mailetan eta praxis politikoan. Gu eredu izan behar gara gure bizitzan, gure antolatzeko eran, gure harremanetan, gure mundua ikusten dugun eran. Hori ez badakago eta ezkerra bilakatzen baldin bada, ba oso ideologikoki izan daiteken, brillanteak diren, ez dakiz zen diskursotan eta bar, nik uste dut galdu egin dezakela benetako errealitate printzipioarekin lotura. Eta nik uste dut, nik gutxienez hortik ikusten dut etorkizuna. Beraz, guazen bueltatzera, ikuspegi humanista bat, eta ezkerrak zerbait balin badu da ikuspegi humanista bat. Jendartea jartzen duelako herrian, jendea jartzen duelako herrian, herria jartzen duelako herrian, herrian, ez etekin ekonomikoak, ez tekstaki zen motatako dinamikak. Hori berreskuratzen balin badugu, hau da, nola baiteko zoru etiko hori berreskuratzen badugu, parke hori bai dela zoru etiko bat. Hau da, hemen mundu antolatu behar da, gizon emakumen zerbitzura eta ez kapitalaren zerbitzura. Hori da gure zoru etikoa. Hortik abiatuta, posibili izango dugu gero,
ekimen ezberdina martxan jartzea, baina hori ez badakau eta iparorratz hori ez badakau ero, berak plantatu izan duen bezala, azken helmuga garbi ez balin badago, nik uste beraiek irabazi egiten dutela.